Bueno, 14 urtean euskal ere, eta institutuan gaudela, ja estudiatzen ibiltzea aspertuta eta beti musikarekin gozatzen, ez? Da orduko garai hartan, nire eskutara heldu ziren bi album, ez? Atera berri zeuden bi album, ez? Hauek dira, jende askok ezagutuko ditu, azkenean goranzko ibilbidea izan zuen talde bat izan zelako. Eta bueno, esaterako album honetan, badaude niretzat oso garrantzitsuak izan diren kanta asko, ez? Igual Zutagar eta Latzen eta Eko honekin batera, euskal metalean egon den, niretzat behintzat egon den talde esanguratsuenetako bat izan delako, ez? Hemen adibidez, ez dakit, kanta asko vigente daude, ez? Labastarra da, ez? Zelan denpora gauza batzutan aldatzen diren, baina beste batzutan ez diren aldatzen, ez? Itxaropen agortzen, lotxarik gabe nire kasuan behintzat, izan zen eskemen apurtxe bat, ez? Azkenean, nik asko nentorren sistema bitar horretatik eta sistema hetero horretatik, ez? Orduan, hemen hasten da rebindikatzen homosexualen arteko harremanak eta mutil, neska, ez dakit, uste dut izan zela oso garrantzitsua garai artean, kanta hau. Nahiz eta gaur egun eskemak askoz gehiago zabaldu direnez, eta gaur egun hitz egiten da LGTBI plusaren inguruan eta intersexualak, badaudela genero bat baino gehiago. Nahiz eta hemen aprobetxatu dut esateko, adibidez, Mexikon badaudela muses deituriko hirugarren genero bat, eta Indian badagoela igres deituriko hirugarren genero bat, ez? Orduan, munduko leku askotan eskema horiek apurtuta daudela, ez? Ez eta hemen jarraitzen dugun jasaten sistema arkaiko hori eta sistema retrogrado hori, ez? Tortura non nahi ere aipatuko nuke, oso potentea. Zauri irekietako herria, jarraitzen dugu izaten. Zein zaila den barkatzea herri batek sufritzean, arrano beltza sekula baino beltzagoa dago orain. Grabatuta geratu zitzaizkidan hitzak izan ziren, ez? Gainera hor uste dut hasten dela doble pedala eta kanta goranzko zati bat daukan partea, ez? Zer gehiago horrela, horrengo goratzen duena. Adierazi beharra, 5 urte eta gero, gomendatzen dut disko hau entzutea, ja urteak dauzka, baina metala, doble pedala daukan metala disfrutatu nahi ezkero, hortxe dago. Eta gero, hori izan zen Darri Txarraken lehen diskoa, ez? Eta hori izan zen bigarrena. Hau ere, nik uste dut bigarrena lehena baino lehenago eskuratu nuela, uste dut 89koa dela, edo 88. Bai, 89koa da, hori da. Hau da, Zutagarren Homo Sapiens diskoaren garai berdinekoa, urte berdinekoa. Eta Etxaiaken Askatasun Taupadaren urte berdinekoa. Orduan hemen badaude kanta potenteak, ez? Ikasten, haien zuzenekotan garrantzitsua bihurtu zen kantu bat, iritsi, ez? Eta bizitzaren zentzua ulertzeko bide horretan, heriotzaren zentzuak eskua agurtu zuen. Eta agian, noizbait eman asmoz gordetako musu guztiak lurretik sakabanatu ziren, ez? Niretzako izan zen kanta oso esanguratsua garai hartan. 89 inguru hartan. Soberan ere, azkenean,
Taki zertaz doan ez, baina referentzia egiten dio, eskubidea izan arren, norbera badaki non dagoen soberan ez. Apur bat, telebista salatzen ez, komunikabideak salatzen ez, komunikabideen arloan urte gogorrak bizi izan genituen ez, bentsat familia batzuetatik gentozenak, erabat baztertuta, gure komunikabideak itxita, telebistan aipamenik ez, eta gero eta espazio murritzagoa, gero eta sokolatuago, gero eta kanporatuago. Ez dakit. Aspaldian utzitako zelda ere, Sarruen Handiaren poema bata. Potentea. Eta gero jarraitu nuen entzuten ez. Eta kontzertu askotan ikusi nituen hamarkada horretan zehar, 2000 hamarkada horretan zehar, 2011 ingurura arte edo, ez? Gero ni gaixotu nintzen, 2013an sokean geratu nintzen. Eta geroztik entzun izan dut, ez? Denbora da poligrafo bakarra eta entzun izan ditut, baina ja hor jokoz kanpo nengoen. Eta eskuratu nuen beste diskoetako bat izen zen hau albinilekin grabatu zuten. Da hemen geratzen naiz kanta batekin, niretzako momentu horretan, bentsat nire ideiekin bat zetorren. Oso txarto pasatzen genbiltzalako maila politikoan. Itxelezko sufrimentua, ezker abertzalea 2002-2003 ilegalizatuta jarraitzen zuen, egunkariak itxita, ETB-en sektore euskaldunenen baztertzea edo, bazterketa. Eta hemen badago kanta bat, esaten duena, titula dukana, gure dekadentziaren onenean. Eta esaten du, politika merkea garesti irtetzen da ezin besterik esan, ez esan ezetz. Atzeragoa zela aurrera espagoaz, helmugarik adostu gabe. Ez esan ezetz, gure dekadentziaren onenean gaude. Ikara ematen du absurdo hutsetik hain gertu egoteak, ez esan ezetz. Boska baskan, zuetako inork ez du isiltasuna hobetzen. Gomendagarria.